Sinisten dut, egun batean hilko naizela, hutsean eroria, ezerezean amildua, hauts bihurtuko naizela. Sinisten dut, hartuko nauen lur hortatik, landare berriak sortuko direla. Landaretatik zuhaitzak, zuhaitzetatik loreak, loreetatik fruituak, fruituetatik gizonak eta abereak bazkatuko direla. Sinisten dut, haiek ere noizbait lurrera deituak izanen direla, zabaltasun sakonera, forma guztien sortokira, itzuliko garela. Sinisten dut, izaki guztien aldakuntza etengabea dela, itxura aldatze sakon batek berbihurtzen gaituela eta izatetik izatera atsedenik gabeko mugimenduak garamazila. Edertasunaren neurri bakarrean finkatuta bizi behar dugulako sinisten dut. Gainerako neurri guztiak gezurrezko direla. Sinisten dut, kolore zoragarrizko larrosen kapulotasun leunean, haize euritsuaren freskotasunean, itsasoaren aldakuntza gazi mugikorrean, eta jakintsua gotzen gaituen zalantza orokorraren baitan. Sinisten dut, bai, egun batean hilko naizela, hutsean eroria, ezerezean amildua, hauts bihurtuko naizela. Arratsaldeon, eta ongi etorri. Begoña Bergaretxe entzun dugu, organoa jotzen, gero berriro ere entzungo dugu. Kantariarenak kantariari jarriak, poetarenak poetari jarriak. Eta ez soilik, baina gaur neurri handi batean, oihartzuarrarenak, oihartzuarrek eta Ruperrek atzo esan zuen bezala erdi oihartzuarrek, oihartzuarrari jarriak. Xabier Leterenak, Xabier Leteri jarriak. Horixe da, gaurko ekitaldiaren tituloa eta asmoa. 11 ahotsek gorazarre, ahots berezi eta errepika ezin bati. Xabier Lete idazle,
antzerkilari, kantari, poeta, pertsona. Akaso Xabier Lete horien guztien oinarrian dagoena hitza da, eta hitzak berak dakarren musika, norberaren taupaden erritmora bat egin dezakena. Pentsatzen hasita, Xabier Leteren arrastoren bat egon daiteke gutako bakoitzarengan, arrasto ezberdin bat agian. Hori bada ere, bere belaunaldikoen, besteak beste ez duk amairu proiektuan partaide izan diren artisten lorpena, ahotsen oihartzuna. Norberak, bere oroitzapen eta bizi esperientzia propioekin elkartzerainoko hitzak eta doinuak sortu zituzten. Hemen gauden askoren, bizipenak pizten dituzte garai hartako poemek, musika kartelanek. Bidaidei esker hartzen du zentzua bideak, beraz, ezin aipatu gabe utzi ere, gaur Lourdes Iriondo, haren bizitza eta haren ondarea. Hori da beraz agian musikaren indarra. Kantariaren ahotsa entzun dezakegu behin eta berriz bizirik. Eta gure ahotsa harenarekin elkartu. Norberaren etxeko intimitatean edo bazkaloste herrikoi batean. Herri bateko pertsonen ahotsak elkarren oihartzunak bailiran. Bizirik daudenena eta hilik daudenena. Eta, oihartzunez oihartzun, gaurko ekitaldiak horixe ekarriko digu. Xabier Leteren arrastoa beste ahots batzuetan. Ordena kronologiko xamarrean antolatu ditugu gaurko hitzak eta doinuak, gutxi asko plazaratu ziren urtearen arabera, horrek ere agian lagunduko digu Xabier Leteren bilakaera gogora ekartzen. Beraz, besterik gabe jarraian ekitaldiari hasiera emateko, Maider Zabalegi aurkeztuko dizuegu, ez du aurkezpenik behar herri honetan, baina Alaitz eta Maider bikotearekin egin zen ezagun, 3 diska kaleratu zituzten, taldea desegin eta 10 urteren bueltan bakarlari gisa bueltatu zen. Zuei lanarekin, oraintxe 2. diska kaleratuko du, eta Hurbil Artola izango du bidelagun. Ekitaldiari hasiera emateko, hasiera guztien hasierara joko dugu, sehaska kanta batera. Amaren bularra joko dute elkarrekin. Arratsalde on guztioi. Aurraren janari, aurraren negarra, beti onkigarri, baratzonen erdian, goseak nagoni, zure bular gordinen, antxista egarriz, zure bular politak, zerrien jostailu, gerbertasunak kontuz, gorderik behar du. Zaude isilik aurra, ez egin ekarrik, munduak ez du eta malkoen beharrik. Zeranean ikusiko duzu, isilik egoteak zenbat balio dun. Zaude isilik aurra, ez egin ekarrik, munduak ez du eta malkoen beharrik. Amaren bularra,
aurraren janari, aterpe xamurrortan goseak nagoni. Amaren bularra, aurraren janari, aterpe xamurrortan goseak nagoni. Amaren bularra, aurraren janari, aterpe xamurrortan goseak nagoni. Amaren bularra, aurraren janari, aterpe xamurrortan goseak nagoni. Mi esker. Jon Bergaretxe, gitarrista eta kantautorea, besteak beste, berak sortu zuen 1982ko kilometroetako kanta, Oiartzungoa, Xabier Leteren lehen gusua da, Azala taldean aritu zen 80ko hamarkadan eta gero bakalari gisa diska bat kaleratu zuen. Herriari kantatu zion poetak, gu zabal bati, jendartea bezala mendiak eta oihartzunak ere barne hartzen dituen gu bati. Eta Jon Bergaretxek, Jose Angel Elizalderen laguntzarekin Nafarroa Arragoa kantatuko dugu. Aurrera. Bueno, gabon guztioi, ongi etorriak. Nahi dukenia. Zueke kantatu, Nafarroa, Arragoa, argiaren pausaleku, haizearen ibiltoki zabal esirik gabea. Nafarroa, Arragoa, sua eta uda, kondaira, urratu baten oihartzun oiukatua. Amets bat baino gehiago, ez oparotasun osoa, nahiaren eta ezinaren burrukatoki ekaitzez betea. Nahiaren eta ezinaren burrukatoki ekaitzez betea. Nafarroa, Arragoa, mahatxetagari, maitasun eta gorroto, gezurreta egia gurea. Nafarroa, Arragoa, lurberoen sabele mankorra, eta goiko mendiotzen mendetan goloa. Eta goiko mendiotzen mendetan goloa.
zurreta eroa, lurrik maitatuena, hormarik gabe utzitako etxea, erreka gardenen egarrez, ibai lodietara, isurtzen ari den odol guztikorraren iturri bizia. Erreka gardenen egarrez, ibai lodietara, isurtzen ari den odol guztikorraren iturri bizia. Nafarroa, Arragoa, izen bat eta oinarri, eta oinazen, eta bidean zure bila ibiltzea. Piludiek usantzen dituzten, arretxigorrezko bideetan gora. O Nafarroa, Nafarroa, betikoa. O Nafarroa, Nafarroa, betikoa. Lau gonbidatu berezi ditugu gaur gurekin. Xabier Lete poesia saria duela lau ediziotan antolatu da, 2 urtean behin ospatzen da. Eta lau edizioetan, martxan jarri zenetik egon diren lau edizioetan garaile izan diren saria jaso duten lau idazleak, lau poetak, bertan ditugu gurekin. Haietan lehena, Carlos Linazasoro, Carlos. Ezer gehiago behar gabe lanak jaso zuen saria 2012 urtean, poesiari loturiko genero eta molde guztietan eskutrebea erakutsi du Linazasorok, bere ibilbide oparoan, eta gaur Leteren poema bat irakurriko digu lehenik, eta ondoren bere testu bat. Aurrera, Carlos. Xabier Leteren bigarren poema liburutik, poeta bat poesian. Pintura potoak, lore joku eta teoria estetikoak, Baudelaire eta Emeterio Arrese, Espronceda eta Apollinaire, vive Dios que me espanta esta grandeza, paper zuria zikintzen, total, paper zuri bat zikintzeko, 8.000 duroko sariak, akzesitak eta datorrena datorrela, sasi guztien gainetik eta laino guztien azpitik, ezinbestean gaur astronauta eta zizare a todo Cristo papera zikintzen, antologietako poeta, kosmologietako, trolebusetako, mai inguruetako eta inguru askotako
teoritzatzen ala lo egiten, bataio, komekatze, estei, soneto bakoitza 40 euro, propinak aparte eta igandeetan jai. Inguruan nabari duenaren barne eta kanpoaren herri, aberri, ahaide eta dizkide, barne min, urduritasun, ezinegon, pulmonia, kukutxeztul eta bar, bilduz, batuz, sintetizatuz, osatuz, barneratuz, kanporatuz, esportatuz, argitaratuz. Honekin eta arekin gero bakarrik, goierri eta beterri, ikusten, ikuitzen, mintzatuz, gero protestatuz, afeitatuz, kafe hartuz, hondartzara joanaz, bertso zurietan, alegin biziz, etorkizunaz, iraupenaz, si las cosas no fueran tan enojosas. Sakeak 14, errestuak 18, kontzierto eta estropada, esposizio eta antzerki, saiakera eta eleberri, ez ipui, ez poesia, errebista eta astekari azkenean, jotake paper zuria zikintzen, jo eta ke, gau eta egun, guk denok bakea dezagun, gau eta egun. Bueno, oihartzua guztiontzat, mila esker. Jakizu iritsi dela negua. Jakizu elurretan daudela jada mendiak, pizti guztiak gure bihotzetara erretiratu direla. Lo hartu duela intzaren arnas zuriak. Jakizu denorok inventarioa egiten duela isilik, joan zirenen haragiak hartzen dituela, atz muturretan ospez eta negarrez. Haizea ez dela etengo urki urdinen abaroan. Jakizu liliak jaioko direla trenbidean, liburuetan gatzategiak aurkituko dituztela, ozeanoak irla bihurtuko direla eguzki berritan. Jakizu atzo ahazturarik ederrena dela, geroak hil egingo gaituela maite minez, argia izuz erdiratzen dala arrats behera onduan. Jakizu euria gordetzen dudala tiraderan, mezetan zure bularrak ikusten ditudala egan, haurtzaroan xagusar bat irentzi nuela gordinik. Jakizu, inun ez dudala aurkitzen, eman zenidan ahotsa. Bihar ere eskolara eramango dudala katagorria. Ni beti izango naizela zure Espainietako gurutze txikia. Jakizu, oi, maite, iritsi dala negua. Mila esker. Irati Odriozolari, etxetik datorkio kanturako afizioa, amaren aldeko amonari zordiola dio berak. Gaztetatik abesten du, Euskal Herriko kantu txapelketa irabazi izan du, bide batez berbena taldeko abeslari izan zen zenbait urtez, momentu honetan, Ane Badiolarekin batera kantatzen du maiz, eta Beira taldeko kide da. Beira taldeko lagunak izango ditu hain zuzen ere, kanta honetan lagun, Gari Amundarain, Igor Arroabarrena, Urtzio Laziregi eta Mikel Arroabarrena. Eta eskeniko diguten kanta Giza Aberea izango da. Bueno, arratsalde on guztiai, motx, gaur betetzen dira 10 urte Mikel Laboa hiltzela, asteartin beteko dira 8, Xabier Letenetik,
Eta, aspalditik kantatzen ditut behien abestiak, eta hola segitu nahi dut urte luzaroz, kantatzen segitzen dugun bitartin bizirik segituko dutelako, eta gurekin segituko dutelako, eta altxorroiek utzi zizkiguten guztiantzat gaurko abestia, eta bereziki, laboa eta letentzat. Makurkata poliki arrastaka bidean, bizkarrezurra oker, zerbitzuko lanean, bururik altxagabe, munduan zehar doa, giza berea, munduan zehar doa, giza berea. Begiak lurrean ta ezer ikusi gabe, sudurrarekin usman, usaitxar bat irentxiz, bihotz ustel usaia, odol ustel usaia, badoa eta badoa, giza berea, badoa eta badoa, giza berea. Eskuak jaso eta aizerik ezin heldu, ezin ordu iesen, zatirik harrapatu, itzalean zapaldu, marru ez arrastaka, lokatzetan aztarka, giza berea, atzaparrestuetan, bizitzaren zatia, otsoari burrukan, karraxika kendua, eta bazter batean urduri kozkatua, munduan zehar doa giza berea. Zakurren ibilera, oiu zaunka eta zaunka, zintzurrean loturik, beldurraren gustoa, min gainetik zintzilik, lotxa eta nekea, badoa eta badoa, giza berea, badoa eta badoa, giza berea. Amets bat berotzeko, astirik izan gabe, iraungo duen egiba, ezin erditurik, iraunka betean, ere bakardadean, badoa eta badoa, eriotzaren bila, giza berea. Eskerrik asko.
Jose Leon Casabon, gitarra irakaslea da, musikarekin duen harremana luzetik dator, 80ko hamarkadan Azala taldeko kide izan zen, gerora, Ane Badiola eta Irati Odriozola laguntzen ditu gitarraz, Madi alabarekin ere, saioren batzuk egin izan ditu, eta gu bat aipatu dugu lehen, oraingo honetan, gu batetik poetaren nia munduan kokatua. Jose Leon Casabonek kantatuko digu Ni naiz. Kanta. Bai, bai. Ni naiz lorerik gabe gelditzen ari den ardaskale horra. Ni naiz pasio zar guztiak kiskali nahi dituen bihotzi eskorra. Etzaidazu galdetu gauza ilun guztien arrazoi gordea, nora ote dijoan denbora aldakorra, daraman bidea, daraman bidea. Munduaren erdian ezin aurkitutako amets urrutia. Ni naiz irrifar bakoitzean gaztetasun ondarrak galtzen dituena. Itxasoko haizeak gogor astintzen dituen lainoen negarra. Etzaidazu galdetu gauza ilun guztien arrazoi gordea, nora ote dijoan denbora aldakorra, daraman bidea.
kiskali nahi dituen bihotzi eskorra. Ez zaidazu galdetu gauza ilun guztien arrazoi gordea, nora ote dijoan denbora aldakorra, daraman bidea, daraman bidea, daraman bidea, daraman bidea. Xabier Lete poesia saria jaso duen beste poeta bat, Luis Garde. Luis Gardek ehiztariaren isiraldia novelari zordio Euskadi saria, baina irakurleok batez ere poeta gisa ezagutu dugu. Genero horretan plazaratu ditu 8 lan, haien artean 2014ko Xabier Lete sarian gailendu zena eremuen birkalifikatzea. Linaza Sorok bezala, Leteren testu bat irakurriko dugu eta ondoren bere poema bat. Horrea, Luis. Bai, Gabon, bai. Nik ekarri dudan poema, Leterena, badu izenburua poeta ez ezagun bati. Beraz, zuen baimenarekin neure buruari eskatu behar diot. Eskaini eta baita lagunen bati ere. Poeta ez ezagun bati. Non lurontan zureak izan ziren egunen oroitzapena. Non oinazea eta gozamena izendatzen zuten hitz patetikoak. Urteen erreka geldiezinak arras eraman ditu aipamen soil bilakatuz katalogo zaharkituan. Ospe eta goraipamena bertzek jaso zuten. Jainko partzialek horrela nahi. Eta zuretzat gelditu ziren adiskide ilun. Enarek gurutzatutako arratsalde geldiak. Baina denboraren zatiak miseria arrunten sare baizik ez izaki, hobe agian ahantzturaren errauts apala. Bertzerengan isuri zuen zoriak fama eta ospearen argi krudela. Erraiak biluztu eta artesiak izendatzen dituna. Eta zurekin errukitsuago izaki, zalantzazko kondairan ezkutarazi zintuen. Horrela, gau anker bilakatuko ez den ilunabarrean, enarak maitekiro begiratzen jarraitzen duzu, adiskide. Gorde zaidazu, xoko bat, hiri urruneko enparantza ezkutuan. Gero nire poema, azken liburutik, Barbaroak baratzean, poema liburutik, ateratakoa da, pixkat bideratzeko gogoratu behar dugu egunero ikusten dugun irudi bat, albistegietan edo telediarioetan edo, eta hori da esi bat edo burdin esi bat, eta hangoian igotako ez ezagun batzuk, ez, barbaro batzuk, zeinen aurpegiak ez ditugun ikusten, izan daitezke jende ez ezagunaren aurpegiak, edo izan daitezke gureak, auskalo.
Alambrearen arantzetan xori iltzaturik, tiro errepikatuek ez dituzte usatzen. Egarriak josten ditu metalean sakonago. Sakonago gure leiho epeletara hegaldatzeko goseak. Ikuslearen beldurraren altueran iltzatu gorputzak. Eskuak eta oinak, haragi zaurituzko mako setatiak, besterik ez da baliagarri. Azken lanabesak baitira, dantza arriskutsuan dabilen biziari eusteko. Gainerakoa, burua, lepoa, bizkarra, enborra, besoak, hankak, teilatu lehertuetako etxeen oroipena, minaren iturri isilak dira. Gezaletik datoz, zerutik eroritako suteetatik, gure ispiluen uretako ekaitzetatik heldu dira. Pisurik ez dute angoian, iparaizeak itzulian eramanen, eskuoinak iltzatu ezean. Harin-harinak diraute, bidean galdutakoaren zamak utxik dute utzi. Ez da hitz kontu gure zementuzko baratzearen mugan itxuka aurkitzea ametsetan jarauntzitako atea. Oraingoz, edo nola, izenbururik gabeko poema batek egin die abegi. Hegalzulatuak ez dira paisaia berrien edergarri. Arantzen promesari irmoago eusteko tresnak baizik. Paseko hegaztien kontrako norabidea helburu, tiroari iesa ez dagioten zozoz minduak dira. Atxa bezain harinak, nekez argi aztarna hauts gainean. Ikuslearen beldurraren altueran iltzatu gorputzak. Eskerrik asko. Oiana Lekuona, irundarra da izatez, baina guraso oihartzorrak ditu. Julen Lekuonaren alaba da, eta Leteren familiak eta bereak harreman estua izan dute. Musikari gisa egin duen ibilbidean, Julen Lekuonaren omenezko diska, Lantza musika taldea eta Kirkit Ensemble kapelara abesten duen emakume taldea aipatu behar ditugu. Lagun izango du, oholtza gainean, biak gitarrarekin, Xabi López, eta Errota Zaharra kantatuko digute. Lekuonatarren sukaldea, hementxe, San Juan kalian zeon. Eta ara bertaratzen zen, hainbatetan, Xabier Lete, sukalde hartako sormen jariora. Errota Zaharra kantuan, Juan Mari Lekuonaren olerkia, eta Xabier Lete eta Lourdes Iriondoren doinu eta ahotsak nahasten dira. Angel Lertxundiren hitzetan, Errota Zaharra, gure haurtzaroa, historia, tradizioa, edo behar bada euskara bera da. Edozein interpretazio da zilegi. Zuentzako Errota Zaharra. Errota zahar maitea, uraren ertzean, uraren ertzean,
ni ere triste nabil, zuta zoroitzean. Zotin sekua dagi errotaliak, hitzalitako izartiztirak dira niretzat zure begia. Izar eder bat dago orgoiko lepuan, errota zarra berriz errekazokuan. Bere biziko pena badaukat barruan, ezin gintezke bizi elkarren onduan. Bere biziko pena badaukat barruan, ezin gintezke bizi elkarren onduan. Bizitzaren legea nahi deton hartu, ala beharra kuraia zartu, bere zoana zertan behartu. Errota zar maitea, uraren ertzean, uraren ertzean da basati beltzean. Nekar egiten dezu ale atxetzean, ni ere triste nabil, zuta zoroitzean. Nekar egiten dezu ale atxetzean, ni ere triste nabil, zuta zoroitzean. Mila esker. Beira taldea aipatu dugu lehen, baina kide bat falta zaigu, Jon Martin, jarraian entzun ahal izango dugu berriz ere bere bidaideekin. Jon Martin gidari eta letragile duen taldea da Beira, oraingoz 3 lan dauzkate argitaratuak, 2013an sortu zutenetik, Martinek eta Igor Arroabarrena gitarristak sortu zuten. Dena ez denean ezer, margotu berria eta brailean dira, 3 lan horiek, 5 kide ditu gaur egun taldeak, eta haizea dator ifarraldetik kantatuko digute. Aurrera.
Aizea dator iparraldetik, ego berotik ekaitza. Ez da nabari lambro artean, asabazarren baratza. Eguneroko lagunak ditut, beldurra eta zalantza. Ardo txarronek eragiten dit, nora ezezko balantza. Itzal gaiztoak isurtzen dira, mendie galetan bera. Argi apalak badoaz laister, bat-batean itzaltzera. Ez dut utzi nahi izen zehatzik, izen gabetan galtzera. Prestatzen gera etxe ustua, arrotz guztiei saltzera. Etxea ustuz badoa ere, noizbait bazuen biztunik. Ez dut onartzen ordez datorren, maizter aldrebes iztunik. Nahi ez badugu denon artean, eraman karga astunik. Gurdi okerra zuzen dezaken, dotrinarik ez dut nik. Agur oianak, agur itxaso, atariko lizardia. Imaginetan ezkutatzen zait, hurbileko izadia. Ure peletan isuriz doa, odolezko izerdia. Irrintzi gorriz jauzika dator, irabazleen zaldia. Agur oianak, agur itxaso, atariko lizardia. Imaginetan ezkutatzen zait, hurbileko izadia. Ure peletan isuriz doa, odolezko izerdia. Irrintzi gorriz jauzika dator, irabazleen zaldia. Xabier Lete poesia saria jaso duen hirugarren poeta, Asier Serranok,
Literatur genero ugari landu duen arren, poesia zaleen aspaldiko ezaguna da, liburuz eta kantuz, Lorelei taldearekin eta bakarka plazaratu dituen diskoi esker, besteak beste. Linbotarrak poesia lanarekin, poesia liburuarekin, Xabier Lete saria eta Euskadi saria jaso zituen. Asier, nahi duzunean? Gabon. Ama trenetik jaitsi zenekoa. Iritxipi hartako geltokian itxerongo dizut goizaldean, begiak erne, zentzuak esna. Eta egun berriaren irtera dizut adieraziko, eguzki gorriaren itxasorduan, landak lanbroaren artetik dorre altuetan dezizurtzen direlarik. Naiz eta zuk nekearen menpeko agian edo iragan urratu baten lausopean, soseguaren gunerik ez aurkitu, mirarien erresuma berreskuratzeko. Urrundu zitzaigun denboraz arituko gara ezarian, edo gogoeten ariak beste jerri batetara eramanen gaitu. Gero, egunek ilunabarreruntz jarraituko dute atsedenik gabeko lasterkan. Eta urteen joanean, geltoki berdinean egonen atzaizu zain, gure bidaiak hiri baten babeslekua aurkitu dezan azkenean. Nire gorpua aurkitu dute erreka bazterrean. Buruz behera nengoen eta metro gutxi geratzen zitzaizkidan, legoatan zenbatzeko nire galera. Ez dakit zergatik erreskatatu duten nire gorpua. Zergatik ez didaten azken marearekin itsasoan galtzen utzi. Argi eta garbi idatzita neukan alkandoraren ezkerreko patrikan notatxoa. Ez ukitu gorpu hau, mila esker, gorpuaren jabeak sinatua, Ixa L. Zergatik ez zuten arakatzaileek eskolan irakurtzen ikasi, zergatik ez dituzte arakatzaileek erretirodunen betaurrekoak jantzi, edo bere okerrean surflarien betaurreko beltzak erantzi. Orain, erreklamazioa aurkeztu beharko dut nire gorpuaren autopsiaz ardurate duen biltegian. Eta dagoeneko, ahaztua daukat nolakoa nintzen. Eskerrik asko. Alaitz Teietxea, Alaitz eta Maider bikotearekin egin zen ezagun, 3 diska kaleratu zituzten, gero Lantz Folk taldea osatu zuen, Euskal Herriko Trikitileari elkarteko lehendakari ere izan da. Gaurkoan, Joseba Loinaz izango du bide lagun eta aukeratu duten kanta Neguaren zain. Gabon. Bueno, ohore bat da netzat, Xabier Lete handian kanta bat abestu alizatia, eta Joseba Loinazekin jotzeko aukera izatia, ere bai.
Ez nau izutzen egurbilak udabeteko beroan, dakidalako irauten duela orainak ere geroan. Gizadiaren joan geldian, gizalditako lerroan, guztia present bihurtu arte, nor izanaren erroan. Ez nau dutzen egun sentian, arnaz zuridun izotzak, non dirudien bizirik gabe, natura zabalilotzak. Eguzki eder joan guztien, argia baitu bihotzak, eta zentzuen mila ernegai, iraganaren oroitzak. Ez nau larritzen azken orduan, arnasa galdu beharrak, bide xumea esitu arren, amildegiaren larrak. Ardo berriak onduko ditu, mastietan haien zarrak, ere oraina arrazoiturik, beste batzuen biharrak. Ez nau iluntzen baratzatikan, azken loreak biltzeak, muga guztien arrazoi bila, arnas gabe ibiltzeak. Arratsaldeko argi betera, zentzu denak umiltzeak, atsedenezko loa baitakar, behin betirako hiltzeak. Arratsaldeko argi betera, zentzu denak umiltzeak, atsedenezko loa baitakar, behin betirako hiltzeak. Eskerrik asko. Mirari Perez Gaztelu, mediku foniatra da lanbidez, errenteriarra sortzez, Oiartzunen bizi da. Andra Mari eta Peña Florida kaperako abesbatzetan kantatu izan du eta biekin grabatu ditu diskoak. Kontraltoa da, emakume ahotsetan grabeena. Ikastaroak ematen dizki ahotsa behar duten profesionalei. Abeslariak, bertsolariak eta bar. Gaurkoan, 3 musikari izango ditu bidelagun, Xanet Arozena, Arkaitz Miner eta Iñaki Prieto. Eta kanta
jardin bat zuretzat. Zuenen. Arratsaldeon, Gabon, eta mila esker kontzertu hau errealitatea bihurtzen lagundu duzuen guztiei. Nire eskertza berezia Lete Bergaretxe familiari. Eskerrik asko, aldamenean ditudan musikari Trebe eta Bidaia lagunei, beren eskuzabaltasunagatik, eta eskerrak baita ere, berriz ere Iñaki Prietori abesti honentzako moldaketak sortzeagatik. 1989ko irailaren 25ean, Xabier Letek bere zuzeneko azken kontzertu eskaini zigun Arranteian. Bertan, inoiz grabatu gabeko zenbait abesti interpretatu zituen, haien artean hain unkigarria den altxorra. Zorionez, Errentearako kontzertu berezi eta ederruraz gozatzeko aukera badugu, Xabier Lete zuzenean izenarekin argitaratu zen disko bikoitzaren bidez. Xabierren ondoan ikusi ditugun lagunen artean, musikalki hainbeste zordiegun Joxan Goikoetxea eta Carlos Jimenez ditugu. Carlosek hauxe dio. Xabier Leterekin urte askotan ibili nintzen. Berak, nire doinu bat hartuta hitz eder hauek sortu zituen. Abesti guztietan bi gauza dira nagusi, hitzak eta musika. Kasu honetan nirea. Joxan Goikoetxeak disko bikoitzaren hitzaurrean honela definitzen du kantua. Jardin bat zuretzat abestian biltzen da, Letek garatutako diskurtsoaren muina bere osotasunean. Ez usteko jarrera lotxati ezin euskaldunago baten eskutik, Xabierrek Lurde Siriondori eskaini zion abestia modu sinpleenean, ia komikoan. Azkenik, Letek azken kontzertu hartan kantu honi buruz esandako hitz batzuk ekarriko ditutona. Guztia esatea ezinezkoa zait gaurkoan eta aukera baduzue entzun merezi du eta. Zenbat kostatzen zaigun bizitzan maitekora gertzea. Zenbat kostatzen zaigun xamurtasuna manifestatzea. Zenbat kostatzen zaigun hitz hain simple horiek esatea, noiz bait, noiz binka, maite zaitut. Gaur bereziki, kantatzerakoan behin ere ez dut egin horrelako gauzarik nire bizitza guzian, baina gaur, lehen bizikoz, dedikateoria bat egin nahi dut kantu honekin. Euskaraz esaten ez naiz ausartzen eta frantsesez izango litzake, pour ma femme, eta inglesez nahi baldin baduzute, to my wife. Xabier Lete Bergaretxeri eskerronez. Zauriak, helburu galduak, laztanik xamurrenak, bide erratuak, elkarren babesea, hartuta amilduak gera.
gero munduko zeharra, menta beltxin saia, zure irribarra betiko gozatzea, nire ametxara, zeruko jardinetan, zerurikan bada. Eskerrik asko. Xabier Lete poesia saria jaso duen laugarren poeta, Juanjo Lasagarre, 2018an jaso du ia hemen lanarekin, ia ezagutu genion ere Poza Aldrebesa novela, beraz literatur genero ugari landu ditu, baina poesiaren eskutik hasi zuen bere idazle bilbidea, berak ere. Gaurkoan, besteek bezala, Leteren poema bat irakurriko digu, egun sentiaren esku izoztuak liburukoa, okerez banago, eta bere testu bat ere. Juanjo, nahi duzunean. Bizitza ez balitz. Bizitza ez balitz aspaldiko ohitura zahar ezaguna ze litzateke. Gure erranak ez balira antxioski hain arruntak, zer lirateke? Zer litzateke zutaz eta nitaz ez bagenu elkar ezagutuko. Une bakoitzaren kontakizun niminoan, nekearen aldarteetan. Etxearen eresi apala doainez ornitua hor, apal gaineko lorontzietan, udaren argazkietan, eta galerari darraikion soseguzko isiltasunean. Lanbroaren beste aldean idatzirik dagoen alabear itxua baizik ez baita bizitza. Denboraren ahantz lekuetatik berreskuratutako kontakizun etengabea. Unkitu gintuen musika hura, hiriak, lurraldeak, itxasegiak, amaieraren ziurtasunarekin batera. Ordu oroz berrasmatutako keinuen xamurtasun erabe ieskorra. Ai, bizitza ez balitz, maitasun zauritu baten errepikapen hori, zahar eta ezaguna bere zeinuetan, zer litzateke? Middle age. Middle age. Gaztaroarekin batera aienatu ziren aingeruak, bizitzako oro arrastan eramanez. Nora daramate maitasuna itzaltzen denean? Nor da ondoriozatuko tropolio hori? Adiskidantzaren ohitura gelditu da, bizimodu bat beharrean, nortasunaren traza moduan. Ez baigenituen kopetak lorez estali, ez jainkoengan sinetxirik aireratu. Utsarenak izan genituen batasunak. Bakarrik zartuko gara, beraz. Ia ezer asmatu barik. Belaunaldi tristea gurea, hautsi eta hautsi, baina eraiki ez. Familia gelditzen da, museoa balitz legez. Nahi ez, baina bilakatu garen hori. Esperantza ipan ezakeen hemen,
baina ez dut nahi. Hobe gauzak gezi eta hotzean, ituen argitasun zorrotz horrekin. Norberak tupust egiten du norberaren aurrean, norroteka. Zer egin zen gutaz, zer dela eta ageri zaigu ispiluko itzalori, erresuminaren iskina horretatik begira. Munduaz amesturikoa genuen helburu, munduak amestu gintuena baino ez gara. Keinuak jarioa du, tantak zulotik behera doaz. Argiak kirika egiten du loka dagoelakoz. Behar bada, oraindik ere garaiz gabiltza. Zerbait justu ez bada, aratz sortzeko. Estilo bat, akaso. Estilo bat, bai. Maitasuna bukatzean hasten dela maitasuna, aldarrikara diezagun arro. Ez da esperantza. Ez da soilik erresuminaren izkina hau. Baizik eta gauzen edertasuna luzatzeko irrika. Orduko hartorako bada ere, oraindik garaiz gabiltzalako sineste eroa. Eskerrik asko. Iritsi gara gaurko bidaia eder honen amaierara. Egunsentiaren esku izoztuak liburua aipatu dugu, bertatik irakurri digu poema, Juanjo Lasagarrek. Liburu hartan suma ziteken hotz intentsoa, harrigarria egin zitzaion askori. Baina akaso gogoratu behar genuke hotza hain barruan sentitzen duenak seguraski ezagutzen duela beroa ere. Horregatik, Xabier Letek berak elkarrezketa batean esandako hitz batzuekin, hitz batzuk ekarri nahi nituzke ona, seguraski askok gogoratuko duzue Pagoarte eta Pagoartek plazaratzen zuen urtekaria, bertan egin zitzaion elkarrezketa, Xabier Leteri, eta poesiaz mintzo honako hau esan zuen. Galtzen duzu osasuna, galtzen duzu bizitza, galtzen duzu kemena. Eta bizitza nolabait itzaltzen doa. Eta zu galtzen ari zara bizitza eta nolabait ere galtzailea zara. Ideia hori askotan agertzen zait modu batera edo bestera. Eta horrekin batera, bizi egarri handi bat. Bizitzari atxiki nahia. Eta bizitza ulertu nahia. Eta gozatu nahia. Hori ere, askotan agertzen zait. Eskerrik asko hitzen lioaren izenean, parte hartzailei. Etorri zareten guztioi, eskerrik asko Oiartzungo udalari. Amaitzeko, hasieran entzun ahal izan dugu Begoña Bergaretxe, organoarekin, organoa jotzen, eta, Begoña Bergaretxe joren arreba da, Xabier Leteren lehengusua, azala taldean aritu zen, eta amaitzeko, proposatu digu Salvadorren eriotzean jotzearekin batera, nahi dugun guztiok kantatzeko, parte hartzaileok, beste guztiok, nahi baduzue bertara bildu, edo eroso zauden lekuetatik, Salvadorren eriotzean, esan bezala, Begoña Bergaretxeren eskutik, eta eskerrik asko eta laster arte. Mila esker.
Inoiz esan ezin diren, esfalitako egiten, oiurik bortitzera.